Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta egunon ekipo, zer moduz esnatu dira saioaren izarrak? Tira, barrak bezain gaizki esnatu dira gaur izarrak, egunon ala ere. Egunon zerbait esaterako, ze lerroburuek argi utzi dute, Donald Trump berriro ere etxe zurira. Barrak eta izarrak ez dira ondo esnatu ez, eta arrazoiak badituzte, Barrak eta izarrak mugabari munduan, zebat jaur izaten dire bilete barruan, nego Amerikan egindako ekatuak, agentera arañaren sebere formatuak, udaberriara beharrak. Tira, atzozkeroztik ere badakizuen bezalaxe, Donald Trump izango da berriz ere presidente 2025-etik aurreko bi bozketetako emaitzak hobetu ditu, eta boto kopuruan ere hautagai errepublikarra izan da nagusi. Eta misoginian ere nagusi, adibide asko jarnitzake, emakumeak alutik heldu behar direla esan zuenekoa, abortuaren aurka behin eta berriz agertu denekoa, Nancy Pelosiri ero eta emagaldu deitu zionekoa. Bueno, ez dut konspiratzaile itxura eman nahi, baina Trump desagertarazteko plan bat daukat. Plan konspiranoiko bat, Trump desagertarazteko? Hau interesatzen zait, ni apuntatzen naiz. Eta kontatu nerekin baita ere, baina zer egingo dugu lehenik, Washingtonin baditu edo Pensilvania? Ez, lehenengo Manhattan hartuko dugu eta gero Berlin. First, we take Manhattan. Then we take Berlin. I'm guided by a signal in the heavens. I'm guided. Noski bai, poesia da gure armarik handiena. Gaur, hain justu, bete dira urte Leonarkoen hiltzenetik. Kanadar egile abeslari, olerkari, eleberrigile eta margolaria izan zen. Leonardek 15 urte zitularik ezagutu zuen Federico García Lorcaen poesia bizitza osoan eragin ziona. Poesiaz beteriko armategiarekin Trump suntxitu egingo dugu. Ez dakit nahikoa izango den, aizue konspiraniko jartzen bagara, ez gara txorak irikin ibilko, ezta? Zer moduz erreaktibitatea erabiltzen badugu? Beharrezko izango da bai. 1877an jaio zen Varsovian Marie Curie Nobel sariduna. Bere aurkikuntzen artean daude erradioaktibitateari buruzko lehen ikasketak, berak asmatu zuen terminoa, isotopo erradioaktiboak isolatzeko teknikak, eta bi elementuren aurkikuntza, polonioa eta radioa. Poesia, erradioaktibitatea, gure planarekin ondo goazela uste dute. Baina, beste erara egin behar badugu, piolet bat badaukaten transferuan, Elitzateke piolet bat antzeko zerbaitetarako erabiltzen den lehen aldie, galdetu Trotskiri. Lev Davidovich Bronstein, Leon Trotsky izan ez ezagunagoa, 1879ko azaroaren 7an jaio zen. Trotskik iraultza jarraituaren printzipio garatu zuen Stalinen sozialismoa herrialde bakarrean tesiaren aurka. Lenin hil eta gero Stalinek boterea eskuratu zuenean Trotskiren gainbehera azkartu zen. 25an alderdi komunistako zuzendaritzaretik bota zuten. 27an alderditik kanporatu. 28an Kazajistanera deportatu eta 29an Errusiatik behin betiko erbesteratu zuten. Erbestean, Mexikon batez ere Trotskik bere ideiak defendatzen segitu zuen, 1940an Ramon Mercader Stalinen agente eta PSUK Kataluniako alderdi sozialista batuko militanteak
piolet bat erabiliz, hil zuen Trotsky Mexikon, Diego Rivera eta Frida Kahlo artista mexikarren etxean bizi zela. Vengo a cantar el corrido del líder Trotsky exiliado que fue en su casa agredido y brutalmente inmolado. De su país expulsado, vagó por varias naciones. Por combatir opresiones, estuvo siempre amagado. Viajó por Francia. Trotskik iraultza jarraituaren printzipioa garatu zuen, ez da, ja. Kontzeptu interesgarria gure konspiraziorako, Joi bai, kolpe eraginkor bat eman beharko dugu. Trumpi min ematen dion zerbait, ze iruditzen zaizue Texas mapatik ezabatzen badugu. Bueno, vale, hemendik aurrera Texas musika talde baino ez da izango. Hori bai, musika talde zoragarri bat. 1977ko gaurko egunez jaio zen Glasgowen Charlene Spiteri musikagile eta abeslaria Texas taldeko bokalista. Texas taldearen izena 1980ko Wim Wenders Paris, Texas filmetik datorkio, eta bertatik Ray Cooderrek estilo minimalista batean egindako filmaren soinu bandaren eragina izan zuten gitarra elektroakustiko bat oinarritzat hartuta. I just need a friend. I don't want a lover. I just need a friend. You can't just leave me to face life on my own. I know you don't love me no more. You this day to come, even when it hurts so deep. It's true, I still want you. But the harder I try. Buah, Goiuri inigo benetan, emozionatuta nago. Eskerrik asko nire plan honetan laguntzeagatik benetan. Hasiera batean absurdua zela, pentsatzen nuen. Eta absurdua da, Mai, horregatik eraman behar dugu aurrera, absurdua delako, gogoratu Albert Camus. Albert Camus 1913an jaio zen Villers-Lévin, idazle eta filosofo frantziarra izan zen, frantsesezko egilerik handienetarikoa, absurdoa landu zuena. Absurdoa oinarrizko kontzeptua eta lehenengo egia da. 1957an jaso zuen literaturako Nobelsaria, antzerkia, saioak, eleberriak eta ipuinak idatzi zituen. Politikarloan 34an Frantziako alderdi komunistan sartu zen, bigarren mundu gerran Frantziako erresistentzian ibili zen, eta Espainiako gerra zibilean Frankoren aurka kokatu zen. The bit about how you gotta turn away from the world to understand it. Did you feel this too? I was in a mindless kind of queue, and then I went and pulled myself right out. Found things just got a bit wilder. Argibili Trump jauna, ezerk ez gaitu geldituko. Poesia, erradioaktibitatea, pioletak, mapatik Texasen desagerpena, ideia absurdo pilo bat, zu normala bazara, gu gara arraruak, oso arraruak, ulertzen, edo nahi duzu marrazki bat itea. No, beha, espiri, eskatzen badiozu marrazki arraro hori, Mai. Gaur Ainara Azpiazu aduriz, Aspiren urtebetetze eguna da justu. 2017 urtean Etxepare saria irabazi zuen Paula Estebez marrazkilariarekin elkarlanean egindako arraroa lanari esker. Zorionak, Aspi, segurazki gai zarela guretzat beste kolore bateko mundu bat margotzeko. Bai. Trees of green, red roses too. I see them blue for me and you, and I say to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, bright sunny days, dark sacred nights, and I think to myself. Tira, gure gorko gonbidatuek unibertso beak sortzeko gaitasuna ere badute zalantzarik gabe. Bueno, adibidez, gure amoren bisita izango dugu Marimi Ugalde eta Kontxita Beitia, zero be, eguna kolorezatzeko. Bego alabazan gurekin egongo da ere, bere azken sorkuntzari buruz aritzeko. Luziaren sekretua ikuskizuna, itzaletatik argira. Arkakusorekin Valentziako dana izango dugu izpide, baina bere hitzetan nola dana ez dan dana jatetxe batera eramango gaitu. Eta Xabi Tolosak gai potolo bat ekarriko digu azterketak.
Nila txuletak prestatzen hasiko naiz. Ui, txuletak zer gozea, oingo saltzeko. Trumpen kontrako konspiraziorako plana pres badago, hasi gaitezen. Bai, noski. Koloretako iraultza jarraituan apuntatu nahi? Etxe zurian grafiti bat egin beharko dugu orduan. Egunon absurdo zaleo, kazaroak zazpiritu gaur, eta osteguna da ongi etorri bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok Mai Gorostiaga pozo egunon Mai. Egunon guztioi, lehenengo hartuko dugu Manhattan eta gero Berlin. Goiuri Zeizarandi egunon. Bale, baina gero lotara, Pero, ber, Goiuri ez goizeko amarra dira. Baina Manhattan hartu behar dugu, gero Berlin hartu behar dugu, gero... Ba, ordu aldaketarekin Berlin eta Manhattan hartuta gero, oraindik goizeko amarrak izango dira. Egunon Goiuri. Egunon. Eta hementxe izketan etzizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 8:45 garrena du, goizak 10:18 minutu, azaroak 7, gu 3, zuekin batera, urrengo 2 orduetan bat egiteko asmotan. Ongi etorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Una mujer da de comer a los gatos debajo de mi casa. Hay que creer en ciertos seres humanos en estos tiempos que pasan, faltos de domingos soleados, días que se escapan. Hey, no hay mucho que hacer aparte de estar despiertos en la cama. Hey, no hay mucho que hacer, ya pueden caer las torres de Manhattan. Goizeko 10:28 ez dakit Manhattan hartzeko gai izango garen, baina tira, zuekin urrengo 2 orduetan indarrezariko gara iraultza txikien poesia hauetan. Bueno, maite duten tarteak ere badira, iraultza txikien poesia, eta guk eurekin abiatuko dugu gaurkoa, eta maite duta eskatuko diot, lehenik eta behin Goiuri Zeizarandiari. Ez, maite eskatu behar diot? Bai. Mai, zein da zure maite duta? Ni badakite arkakusok gaur dana ez da dana edo. Hori da, dana ez da dana. Zer ekartzen dugu arkakusok. Nire maite duta berez bikoitza da, maite dutez eta maite duta, eta danarekin lotuta dijoaz biak, ez? Bueno, importantz bazaizu, hasiko naiz maite dutezarekin, zeren, bueno, mingarria edo ez dakite, kriston pena eman dit, Festival de Payases y Payasos de Siribeia, bertan bera gelditu dela, ez? Izugarrizko lana egiten dute urtero, izugarrizko programazioa, berez ospatu barzan azaroak 4-tik 17, justu hasieran gertatutakoa, eta antolakuntzak erabaki zuen agian etzara momentu honena payasoekin aktuazioak egiteko. Turtel Pultronarekin hitz egin genuenean berak justo kontrakoa esaten zuen, ez? Naiz eta, bueno, sufritzen ari garenean payasok ezinbestekoak garela, ez? Horregoteko eta laitzeko eta pentsatzen dut Siribeiako jaialdiak zer berezia ingo du urtean zehar edo urrengo edizioan
ziur nago, lagun minak dauzkat, eta bueno, ez dakit, paiaso beti garrela ekitzaileek, eta baino pena eman dit horrelako jaialdi bat, bertan bera gelditzea. Eta beste aldetik, maite duta oso polita da, zeren danarekin lotuta, iniziatiba bat sortu zen, Contes per la Dana, Valentziako kontalari batzuek bultzatuta, nun batzen dira ipuin kontalari pilo bat, laguntzeko edo ezakit edo apurtxoa gartzeko horrez, eraikitzeko, berrera ikitzeko dagoena, batez ere emozionalki, eta badakite Euskal Herrian ere, ipuin kontalari korratzean egon direla, daudela eta egongo direla, eta ez dakin nire maite dutarekin bukatzeko, zer iruditzen agertzen badugu gure, maitagarri bat, ez? Dorleta Kortazar, egunon. Egunon. Bukatu nire maite dutarekin eta zorionak eta eskerrik asko egindako lanagatik, Euskaldunak Contes per la Danan iniziatiban parte hartzeatik. Bai, begira, zuk esan bezala, Euskal Herrian ere egu ez da, txarrenetik honen ateratzen, eta kasu honetan ere oso emozionantea izaten ari da, zuk esan duzun bezala, Contes per la Dana. Guzti hau sortu da, Valentziako denboraleak eragin zuzen auki duelako gure langintzan ari den hainbat pertsonei eragin dielako zuzenean, kontalariei. Eta, zorionez, gudakigula bintzat, danakonik dira, baina eragindako herrietan bizi diren batzuk, eta hainbat egunez desagertuak egon diren kontalari batzuk daude tartean, eta orduan egoera horren aurrean hasi ziren pixkat mugitzen, japein jakinda onik zeudela, baina onik bizirik bai, baina lanik gabe eta lanerako tresnarik gabe gelditu dira, ezta? Eta horrelako gauzak gertatzen direnean, beti izaten du lehentasuna, noski, ezta? Denok ulertzen dugu, premiazko beharrak beste batzuk direla, ezta? Ez dagoenean janaririk, ez dagoenean nun lo egin egun horretan, eta mundu guztia hortik mugitzen hasten da, ezta? Eta askotan kultura azken lerroan gelditzen da. Eta badakigun arren, kultur ekipamentuak, galdu diren kultur ekipamentuak eta baliabideak urteak beharko direla berriro hori berreskuratzeko, gure kultur lagunei, zein hobeto laguntzeko, beste kulturan ari garen batzuk baino, ez da. Eta orduan, ekimen bat jarri da martxan, Contes per la Dana, eta errex edo laburrean kontatuta zer da, doaitzak eskatzen dira, diru ekarpenak eskatzen dira, 10 eurokoa gutxienez, eta hortik gora bakoitzak eta nahi duen guztia eman dezake doaintzan. Eta orduan trukean, kontalari batek telefono zaituko dio pertsona horri, eta ipuin bakot oparituko dio eskerronez. Hori da nolabaiteko ekimena. Orduan, ekimena martxan jarri zenean, egun eta erdian 200 kontalaritik gora eskaini genuen gure burua ipuia kontatzeko, eta orain hasi dira ja doaitzak jasotzen, eta orduan gurutzatu egiten dira datuak, norbaitek doaitza bat egiten duenen, telefono zenbaki bat uzten du, eta orduan kontalari bati ematen diogu telefono hori, eta orduan norbaitek telefono deitzen dio doaitza egin duen horri, eta ipui bat kontatzen dio. Jose Polita. Horrela da labur-laburrean, bai, eta oso gauza politak ari dira gertatzen. Ni gaur goizean jaso dut, zenik ere egin dute karpena, eta orduan nik gaur goizean jaso dut, ezagutzen ez dudan kontalari baten mezu bat, hitzordua egiteko, eta adosten dugun momentu bat edo ordu bat, berak niri telefonoz deitu eta ipuin bat konta diezadan. Orduan, egin daiteke horrela, eta jende askok egiten duena da, beste 3. pertsona bati ipuia oparitu. Hau da, nik doaitza egin, baina gero nik eskatu, behitu nahiko nuke, ez dakin hori deitzea. Orduan, konpartitzen hasi gara gure esperientziak, eta atzo kontatu zuen adibidez, ipuin kontalari, Tenerifeko ipuin kontalari batek, ospitale batetik egin zuela norbaitek doaitza bat, pertsona batek egin zuela doaitza bat, ospitale batean lan egiten du,
eta dialisia jasotzen aritzen 6 urteko haur bati kontatu zion atzo ipuin bat. Ospitalean zegoen, eta bera harrapatu zuten kalean gainera, eta Tenerifen, eta egon zen bideo dei bitartez, erakutsi zion, mendiko berdea, erakutsi zion aurrari itsasoa, eta itsasoari begira, jaso zuen ume honek, ospitalean zegoen ume honek bere ipuia. Edo beste kontalari batek, irakasle batek egin zuen doaitza, eta eskola bateko eskolako aurrei kontatzen egon zen, eta horrelako gauza pila bat ari dira gertatzen. Orduan, askotan urruti gaudela, eta ezakigula oso ondo nola lagundu dezakegun, kultur munduan ari diren gure kontalari valentziarrei laguntzeko modu bat izan daiteke, eta gainera trukean ipuin jaso. Eskerrik asko Dorleta. Hauxe zan, nire maite duta eta maite zaitu Dorleta. Mila esker. Eskerrik asko zuei. Gaur martxoak 18 eta portuak 2 barku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz ohartu. 10:28 eta oraindik maite dut asko hemen irakurtzeko. Tira, hementxe egunon gaztiak indiokerreak edita brokosek egunon nekane altzelaik egunon, zenmuzeate gaur ere egun polita, egia esan ederra dago eguna, eta nire bintzat laguntzen dit, zenmuz nagoen hortan eguna ikusi eta goraka. Egunon, ze politiak rotuloak, bai, hemen gure streamingen rotulo berriak dauzkau, nahi zen kolore korporatibotik oso gertu behintzat, Pantonearen horri beren egongo direla esango dugu, eta aukera hori eman digu aktualizazio batek, eta egin dugu, gorka. Nire maite duta da, atzo bertso eskola apostura, Gipuzkoako bertso txapelketako finaleako. Maite zaituzte eta atento gabonetan oparik izango dituzue. Iepa! Ze ona! Bueno, nik gaur maite dut bat daukat, dio indiokerreketa da, Magale etxea. Magale etxea da, emagin talde bat etxean erditzen laguntzen dizuena. Eta hortaz aparte, beste eskaintza asko badituzte, adibidez, haurdunaldi osoan zehar bisitak dituzu, beraiekin eta gauza asko erakusten dizkizute, zure haurdunaldi bidelagunak dira. Eta dira un encanto. Klaseak ere badituzte guk lehenengo txikiarekin, beraiekin egin genuen erditzea etxean eta zoragarri izan zen, eta bigarrenan ere beraiekin egingo dugu eta bide batez aurten 10 urte bete dituzte, eta elkarrizketa gomendioak onartzen badituzue, hauek oso interesgarriak dira. Etxean erditzea oso segurua delako. Bida, guk oso lagun eta oso gertuko dugun bikote batek duela gutxi izan zuen etxean erditzea, eta oso polita izan zen, beraiek kontatu digutenaren arabera, oso goxo, oso seguro, eta egia esan indioker, jarri gaitzazu harremanetan mesedez, entrevista hori onartuta dagoetan. Goiuri zeiza Arandia, labur-laburrean zeina zure maite duta. Begira, askotan aipatzen da ze garrantzitsua den sareak edukitzea, ez? Lagun sareak, familia sareak, dena delakoa. Nik gaurkoan nire maite duta eskaini nahiko nioke, batzuetan sare horrek egiten duen kontentzio lanari, eta esi lanari, ze nazkatuta nago azken egunetan Instagramen, storietan ikusi ditudan gezur guztiekin. Hautsak arrotu ditu danak eta Galentziako uholdeek. Uholdeek ekarri dutena da ura eta tristura eta suntxiketaz gain ekarri dute eskuinaren arrotze moduko bat, ekarri dute sistema politikoaren aurkako gezurretan oinarritutako loraldi bat, eta bulo asko irakurtzen ari naiz. Eta gaur ikusi dut nere herriko neska batek, jarraitzen dudan neska batek, etengabe ari zela jartzen horrela historietan gezur batzuk. Eta pentsatut, erantzun ingo diot ala kontan. Eta esango diot, utzia buloak elkarbanatzeari, mesedez eta favorez, baina pentsatut, agian agresiboa izango da, ze ez da nire laguna, orduan ez daukagu sekulako konfiantza, eta orduan zer egin dut, neska honekiko sentitu dudan amorru guztia hartu, eta nire lagunen WhatsApp taldera bota, eta beraiek onartu dute nire amorru jaurtik eta hori, askatu naiz, eta horrela pakean nago, ez diot neska honi idatzi, baina jarraitzen badu bulo egin, ederrak entzun barko ditu.
Ai, ama, ze gogorra den bizitza. Ze gogorra den ikustea zure inguruan jendeak nola publikatzen dituen gauzak horrelaxe ez, begiratu gabe, kontrastatu gabe, ikusten dut, hemen jartzen du, ez dakit, ez dakit zer esan. Hemen jartzen du, bombero batek irabazten dituela 58 milioi euro urtean, eta militar batek soilik 2 euro. Eta jendeak egiten du, publikatu, begiratu gabe, egia den edo ez? Nik, nire maiteuta zurearen jarraipen modura, eta pixkat zurearekin erabat lotutela bat egiten, ez dut bat ere maite, esan duzun guzti hori, baina bereziki, ez dut maite, kontzientzia politiko eta militantzia ideologiko maila bat, asumitzen edo nolabait konsideratzen diozun pertsonek horrelako gozak elgarbanatzen dituztenean. Eta nik eukitut txaskazo batzuk azkeneko asteterdi honetan, ikustea jendea pixkate, erreferente xamar, ez, bere iritzia aintzat hartzen duzula, eta holako ekidistantzia politiko faltsuaren publikazioak egiten, eta pentsatu du, zen mierda, jende honek ciudadanos bozkarezake. Eta bere buru oso modernitotza dauka. Nik beste gauza bat, Palestinaren genozidioari buruz, txintik esan ez dezuten guzti hoientzat esaten dezutulako zuen sareak ez direla mezu politiko ez zituzuela bete nahi, baino orain ari zarete Pedro Sánchezen dimisio eskatzen, hori politika da, Hori politika da. Beraz, are gehiago, Palestina genozidio baten biktima da. Horrez posizionatzeak genozidioaren alde kokatzen zaituzte. Pedro Sánchezen dimisioa eskatzea da eskuinaren kanpaina baten parte izatea, zuek ikusi zer egiten duzuten, baina gauza bat eta beste ez dituguna astuko. Canta y no llores, porque cantando se alegran cielito lindo los corazones. Kantatzen bihotzak arintzen omen dira, baina gu suminduta gabiltza Kontxita Beitia, eta ez dakit zuk lagunduko ote gaituzun, hau nolabait konpontzen. Egunon, Kontxita? Egunon. Bueno, munduan kaso gora dago, Sari argi dago. Edo dana tontotzen ari gean, edo gaiztotzen, hori ere izan daiteke, tontotu baino da gaiztotzen. Eta zuek esaten dituzuen gauzoiek danak nik ere ikusi ditut, eta benetan penagarria da. Penagarria. Kontxita Beitia agurtu dugu, segituan izango gara berarekin, baina Marimi Ugaldere agurtu nahi dugu, eta ea lortzen dugun biekin bat egitea. Bueltan datoz gure Amonen kafesnea gaietekin tarte hauek, edo kafesnea madarenekin, nahiago duzuen bezala. Al carbón a trabajar, los días en la sierra, la vida al azar, cantar y cantar, y cantar para no olvidar que cantando salgan los corazones, cantar a la vida y cantar, y cantar, y cantar, y cantar para no olvidar que cantando salgan los corazones. Tira, kantuan Idoiaren viejo refranero kantu honekin saiatuko gara nolabait azken hilabeteak eman dizkigun bihotzeko minak eta bihotzeko poxak denei nolabait heltzen, eta Marimi Ugalderekin beranduxiagoera bat egiterik badugun, genekien Marimi gaur, batzuela egunik errexena, hortxe bere agenda estutu horretan zebidelako planak eta planak, baina Kontxita Beitiarekin baina idiogu hilabetari errepaso eman, gainera dagoeneko 10:35 uste baino beranduago gabiltza gaur, baina tira, Kontxita, plazerra da, bueltan zaretela, bueltan zaudela, eta zurekin nolabait iragan hilabeteari erreparatzea, ze askorako mandu, eta egia esan berezik interesgarria egin zaigu danaren inguruan ari ginen, eta nolabait gero ere hariko gara arkakusorekin tratamentu mediatiko, saren kudeaketa eta bestelakoetan, baina horrelako katastrofe bat, horrelako gertakari bat gertatzen denean, dagoeneko 8 hamarkadatik gora bizi izan zarete noen testigantzak ere oso interesgarriak egiten zaizkigu. Ze, ñabardura eta alde eta diferentzia, horrelako egoren aurrean egotea egokitu zaizue urte hauetan beste askoi, eta pentsatzen dut begi bereziekin edo ikusten duzuena, ez, Valentzian gertatzen aritu dena.
Bai, eta gainera ez ezaguna, guk ezagutu genuen Valentzian bertan ere ikaragarrizko bat, horrela, nik ez dakite, ze urtetan izango zen, baina 50 gora edo horrela, olako, eta bueno, ikusita zer gertatu da. Kontxita 57 izan zen aipatzen duzu. 57, bai. Urriaren 14ean, oso gertu. Eta oso benetan ura ere ikara, bueno, pensada zute, ze izango zen, orain horrela izan balin bada, pensada zute ze izango zen momentu horretan, Eta gero frankismo puripurian, eta, bueno, ez dakite, momentu batzutan orain ere ematen du, frankismo gaudela, Osea, Franco jarraitzen dula, ez dago, bai los caídos zen, baino, no baiten egongo da, baino benetan, nik benetan ikusi deana zer gertatzen izanan, nola zeuden herriak horren abandonatuak erabat inor kasuek egin gabe, eta bata besteai gainea gero errua botatzen, baino gehiago erresponsabea, ez dakit, errespetu falta ikaragarria bati eta bestei, eta bueno, eta bitartean herritarrak hor sufritzen, baina noraino sufritzen, Eta ezakit, ikuste dut gauzak oso gaizki funtzionatu dituztela, eta bera, bi urte hauetan ere nun, bi urte hauek baino lehenago osuekin egoten ginean, astero beti komentatzen genuen ez dakit, arreta, ez dakit, falta ikusten genuen politikoen gandik, eta berdin jarretzen dugu, berdin. Bueno, batzuk beste hobeto xegoak izango dira, baino nik uste dut benetan dena, eta gero dena nastuta, gero Ameriketako hori ere ez da oso ulergarria, ez gertatzen eri bintzat, ez? Eta orduan ez dakit esaten de, bueno, orokorrean nora goaz, ez? Nora goaz. Ez dakit. Ze galdera ona eta ze galdera zaila erantzuten, Kontxita, ez dakit. Bai. Orokorrean nora goazen. Tira, edozin kasutan, ez goiur ez dakit, sakondu nahi zenuen, gai asko dauzkagu eta batzuk ere nahiko, bueno, aipatu dut, ez? Pixkat, bihotza nola baite, zartatzen digute batzuk, beste batzuk goxatu ere egiten digute, eta Kontxita, gertatu dira ere gauzak, ez? Pixkat, beste pox bat ematen digutenak, hilabete honetan, eta igual eurei ere erreparatu behar diegu. Bai. Zuk esango diguzu. Bai, proposamen asko egin dizkiguzu, Kontxita. Zuk aukeratzen utziko dizut. Proposamen asko, bueno, ez dakit. Begira, ni hasiko naiz esaten adibidez, Transitos liburua, ez dakit ezagutzen dezuten Transitos liburua, eta, bueno, pues, aur transek egin duten bideari buruz edo hitz egiten du, eta orduan egizunak edo pensatu zuen oso egokia izango litzatekela, bai Nafarroan, bai Bizkaian, bai Gipuzkoan eta baita Araban ere, ordu berean irakurketa hori, liburu horren irakurketa egitea. Eta bueno, neri tokatu zitzaidan irakurketa zati bat egitea, eta izan zen, Donostin, noski, eta aieten egin genuen, eta bost aurren transmisio hori eta transito hori nolakoa izan dan, irakurri genuen, eta horrela beste lekuetan ere, bost, sei edo, bueno, zazpi, eta, bueno, oso jende ezaguna, izan ginen alde batetik eta bestetik eta horrela irakurtzen, eta baita Bizkaian eta Nafarroan eta Araban ere oso jende ezaguna ikusi genuen, zerrenda handi bat bialdu ziguten esan ezeintzuk zien, eta bueno, pues, Euskal Herrian, kultura munduan eta
eta ez kultura munduan bakarrik, eta kirola munduan ere, persona ezagun asko, izan ginen parteide, eta oso polita, eta ez dakizute, ni pensatzen un, denbora guztian irakurtzen zen, eta beste entzuten irakurtzen, eta ze nekeza izango da, ez hau abantatzea inbeste denboran. Aizu, 2 ordu pasagen itun, eta aiden pasatu zaizkigun danak, eta oso gustora. Bueno, hori azteko, hilabete urria azteko hori egin genuen. Zeona, Aingeru Maiorren transitos liburu, ez dugula ipatu Aingeru, bere lana bai. Bai. Bera ere mentxetzegon, Donosti, noski, bera Donostiarra da, aieten zegoen. Lehen ez dakit esan dean Miramarren irakurri gendula, ez dakit gaizki izan dean. Ez aieten izan zen, aieten. Eta, bueno, gero, horrez ez gain beste oso politi, ez dakit zuek erabili dezuten, gero itxegiteko komentario batzuk egin dituzuen hilabetean zehar edo, bederase handik uste dute 2-3 egunera, zean Nafarroan, gainera Barreetan, Santxiko errotak karrera bat egin zan. Ez dugu aipatu. Ez dugu aipatu, ez. Ez dute aipatu, bueno, Santxiko errota ez dakiten zunde zuten inoiz, zein izan zan. Nik ez dut ezagutzen, Nik ere bilatu behar izan nuen, ipatu zenidanean. Bai, bueno, baina oso interesantea dago, jendeak nahi balin badu jakin gehiago berari buruz, nik oso gutxi izango dut, baina interneten jartzen dezu Santxiko errota, eta ia ateratzen da. Ateratzen da, bai, eta gero gaina grazia handia egin zidan esanez, Robin Hood, Euskal Robin Hood bat izan zala. Bai, bardetako bandoleroa, eta bai. Bandoleroa, bai. Badago, zuzeu puntu eusen, badago Beñat Hatzenbarek Irizarrek idatzitako artikulu bat, honen inguruan oso interesgarria, baina Googleen egiesan informazio asko topa dezakezue, hau behintzat euskeraz eta ondo landutakoa gainera. Bai. Eta oso, eta kaserazeko fan, eta han bazegon errota bat, eta errota dien semea zan. Baina bandolero bezala izan zan, eta ibili zan, baina esaten dutenez, edo behintzat nik irakurridean ez, da, bandoleroa bai, jende aberatzeik osak entzen, baina pobrei emateko. Orduan, bandoleroa, baina erripurdiko bandolero esango nuke, ezun lapurtzen gauzak ez ditun beretzako gordetzen, baizik eta beste pobrei emateko. Eta bere euskalduna zan, eta orduan esaten dutenak horreaino euskera ezara inoiz ere iritsi, bueno, hemen dago personai bat, nun argi eta garbi adierazten duen euskalduna euskera araño ere, kaserazeaino eta handik ere aratago eta berago ere iritsi zala. Zeona. Eta orduan, hori, bueno, tuterako euskera talde bat badago, neska mutil batzuk osatzen dute talde hori, eta beraiek, bueno, erremanetan jarri zien Etxepare institutokoekin, Etxepare liceokoekin, eta antolatu zuten bai horrekin, eta baita Iparregoa, eta horrelako festatxoak eta gauza politak eta antolatzen dituztenekin, eta antolatu zuten karrera bat egitea, eta gainera izan ziteken karrera, baina barreetatik barrena, hanbueltaka, baina 20 kilometroko karrera bat, gero nahi izan ezkero 7 kilometroko batzuk ere egin zuten, baina antolatuta zegoen 7 kilometro izateko, eta baita norbaitek nahi balin bazun oinez egin ere egin zezaken. Eta zer zan gaia elkartzea jendea, eta euskeraren alde Nafarroko era bateko hegoalde hortan
euskerarekiko gehienetan ikusten ez dan jarrera bat adieraztea eta esatea gu ere euskalduna gera eta euskaraz ikasi nahi baldin badegu badaukegu nun ikasi eta bueno, pues horrexe, ja badago taldetxo majo bat, baina oso mutil, nik ezaguten ditute neska batzuk eta mutil batzuk eta oso personai jatorrak egitu zaizkit. Aizu ba. Esan duzu, Kontxita, oinez ere egin daiteke egiteko... Oinez, oinez ere egiteko bazegonia. Bazegola aukera, hor hasi naiz ni konektatzen gehiago kontuarekin, ez? Korrika inbeste kilometro ni ez dakit gaioten naizen, oraindik. Ja. Bueno, ikusiko dugu eta jarraipena emango diogu talde honi ere, baina Kontxita zu agurtu aurretik bada beste gai bator, nolabait amaitzeko azpimarratu nahi nuena, eta da Juan Jose Agirre artxibozain benediktarrari egin zaion omenaldia. Bai. Bueno, eta gero, hemen izan dira gainak kilometroak, eta Lafarra Oinez, eta horiek oso jendetsuak izan dira, eta oso ondo antolatuta, eta oso ederki, horiek ere aipatu nahi nituzke, baina Juan Jose Agirreri egin zaion omenaldia, nik uste dut hori izan dela, baina benetan gaina diputazioak antolatu du, baina maitasun batekin gaina ikusi da diputazioak nola antolatu duen, eta bueno, oso ni ezin izan egun berean, baina 4 egun aurretik junin zaion bere gana eta ez dakit bere nire poza adieraztea hainbeste lana gure kultura handago sartuta eta gure bizimodua eta gure egin genitun gauzak eta egingo ditugun gauzak eta ezakiz zenba gauza dituzten jasota eta zoragarria da bakarrikara ikustea ara juten balin bazeate egunen batean han bakarrik kajoietan ikusten dien ze gauzak eta daudenan gutxi gora bera ia egiten da Euskal Herriaren histori bat ikaragarria omen da, nik ez dut aukerarik izan bertan berarekin hitz egiteko, baina nire aitari nahastu zitzaizkion azken urtetan Lazkaoko barnetegian egor eta antropologiako karrera ikasten aritzea, jubilatu boste horretan, eta Juan Jose Agirreren inguruan askotan hitz egin zidan, eta bazuen hor aldaretxo batean, eta egia esan, erabate merezitako omenaldia, eta merezitakoa, baina merezitakoa benetan, izunik komentatzen dizuet egun batean bere gana jutea. Egin behar dugu. Benetan, ni bereekin leku askotan egin dugu topo gainera, eta honi parte hartzen bali manun gauza batean edo bestean ere bere ere tortzen zan, eta zok ez bakizu zenolako maitasunakin, eta gero bakizue hori ere atxilotua izan, baina nani ukizuten polizien alderak zuten, eta horrela izugarria izan zen, eta komentatu zuen nik telebistan ikusi nion ziotela, hau dena egingo dugu, honek ez du ezertarako baliota. Eta bueno, eta berak erantzun ziela, bueno, egingo dezute, hau erreko dezute, baina beste leku batzutan ere egongo dira horrelako paperak eta horrelako gauzak, eta zer pensatzen dezute, erreko dezutela gure historia erreko dezutela, paperak erreko dituzue, baina historia ez. Aizun, ez zuten azkenian zudenak ere. Neri grazia egiten dit esaten dunean, konbentzitu egin itun. Baina gainera, satisfazio batekin eta poza batekin esaten du. Eta eske ala da, eta noski, ala izan, eske ze momentu izan zanura gainera, Horrengana jun eta horrengana, benediten horren zara esaten gendu, baina nun gaude, orduan ere hori esaten gendu, orain esaten ari nintzen gaurko gatik, eta lankaz gora, pesara zute orduan. Eta gainera egun hartan ez dakik gogoratuko esaten pasetorren beste patrulla handi bat arantzazura. Arantzazun ere sekuelako miak eta egin behar zutela. Eta Burgosen zeudenean, abisoa jaso zuten Madridik izan ez buelta emateko.
Eta ordu nila konformatu ziren bakarrik Benedito Naetarren txera juteakin, eta Juan Jose di horrelako bildurrak eta horrelako zeak ematea, baina bildurran gainetik dago Juan Jose, bildurran gainetik. Ez pairi gabe. Oso persona jona. Eta nik, zuei, eta gustatuko lizeidake gainera elkarrizketa bat egingo zenioten egun batean. Venga, gaur, apuntatu, Magale. Magale etxea. Bai. Juan Jose. Bai, bueno, hauetenak egingo ditugu. Hemen zuzenean gabiltza produkzioa egiten, entzuleok ikusten duzu. Saio transmedia, saio irratsaio bisuala, eta gainera, zera, nolabait, nola izango zen, pixate, egite esperientzia ere erakusten dizuena. Zemen gabiltza, irratia egiten dugun bitartean, irratia egiten. Meta irrati bat gara, eta gauz asko gainera. Arkakusok esan digu hemendik, lehen ez dugu irakurri, nire maite dut da ilusioa. Listo, hortxe utziko dut. Ai, ze ona, ilusia. Guztiz adoz zerraten ari zaretenarekin, hemendik esan du Arkakusok asteburu honetan, lehengo gaiari lotuta Santxiko Rotaren inguran aritu gara, eta Euskaldun taldea eta bar, Herrigorako auzolana dago, eta Herrigoraren kanpainaren martxan da. Egia, hortxe Herrigoraren webunean sartu eta badaukazue, nolabait proiektua babesteko. Aukera, ni Lazkako barnetik izan nintzen Diogorkak 2003an, igandean bazkaria daukate Arantzazun, seguri erratikoa, ole gure laguntza, metakafea, pixkan metakafea gara. Kafea egiten dugu, kafea hartzen dugun bitartean ere. Bai, eta gaurkotasuna erabiliz, gaurko historiak kontatzen, eta lehengokoak ere bai, baina gaurkoak. Eta nik horregatik ekarri dut urrian gertatutako gauzak. Beste gauza batzuk ere gertatu dira, batzuk oso onak, beste batzuk oso txarrak, baina utzi dizagun hor. Batzuk hor utziko ditugu, bai. Eta Juan Jose bukatzeko oso personai maitatua eta maitagarria da. Eta gainera, ez maitatu persona bezala, baizik eta berak egin duen lana izugarria izan da. Lehen bakarrik zegoen, orain hilaba dauke langile bat, eta langile pare bat, oso jatorrak horiek ere, baina ikaragarri jatorrak, eta orduan esaten duzu, aurrera jungo gea, eta horri jasota dago, eta gure historia ia inork ez digu kenduko, ez da, aldatu nahiko dute, eta artikuloetan eta txorakerik izango dituzte, baina kendu ez digute kenduko. Zesaldi polilla. Kontxita Beitia, zer esango dizut, plazer bat dela zu bueltan izatea, plazer bat dela zure jakituria gurekin elkarabanatzea, eta muxo handi bat bialtzen dizugula, entzulari ere jakinarazi diogu, pare bat podcastetan ari garela lanean, eta horietako batean Kontxita Beitia parte hartzeko engainatu dugula. Hor utziko dugu, Kontxita, jaipean edo. Nik gaino podcast horri buruz, sorpresa bat esango dizut, egunen batean, hitz egiten degunean, eta bai, sorpresa badauket, ne familikoen gertaera bat, eta oso bitxia da, bai, eta bueno, hitz egingo dugu. Eta, bueno, pues, plazerra netzako izan da, Kontxita Beitia, muxu... Hori da. Pasa ondoren eta gutaz gogoratzea, oso gure egoa ere pixka bat zutitu iten da, Muxu handi bat, Kontxita, aurrera egingo dugu, eta laizter arte. Laizter arte, agur. Bagoaz aurrera, goizeko 10:45 minutu diren honetan, eta aurrera egiteko, agurtu behar dugu, gure urrengo gonbidatua, minutu gutxi batutan ariko gara berarekin behintzat, baina bego alabazan ere gurean dugu prest, eta hortxe, bere ibilgailuan, entxegutik entxegura, behar horretan, baina mentxe daukagu. Egun honetan ongitorri, bego? Egunon, Inigo. Egunon, Goiuri. Eta mai. Egunon. A ber, ze gertatzen ari da, oso kezkatuta ditu digute, esan digute, itzalezko silueta txinatarrak oso urduri daudela, silueta berri bat iritsi dela, koloreak dauzkala, ez dutela ezagutzen desberdina dela, eta are gehiago sekretu bat dula, baina hor etorri zaigu kontatzera oso historio polita, niretzat oso, funtsezkoa den mezu bat, ez? Norberak onartu behar duela, ezagutu, onartu eta gero baliotzi ere gure itzala.
gure alde iluna, ze denok daukagu, ez? Gure alde argitsua, gure alde iluna, eta bueno, horretaz hitz egiten duen saio bada, umeentzakoa printzipioz, baina nire ustez, mezu hori denontzako izan daiteke oso interesgarria. Eta beharrezkoa. Zalantzari gabe, badakigu urtebete gutxi gora bera aritu zarela lanean kontu honekin? Ondo jakin ere, bai, ondo dokumentatu zarete, bai. Horre, bueno, Digue, bai, bai. egon topiken eta azken txampan, eta bueno, dena prest, ez? Bai, jo, hori bildi gara, bai. Urte osoa daramatzagu ja, pasaden azarotik, Jose Diego Ramírez izeneko itzalari edo sombrista batekin, bai, horre Ecija partekoa, eta berarekin aritu izan naz, hori, zeuekin bezala, bideo elkarrizketez, eta gero bertara ere Ezijara joan behar izan naiz, hirutan, presentzialki ere lan egitera, eta horrekin ibili izan gara lanean, eta gero, klaro, baita joan naz, hori, olako egoitza teknikoak egitera, hori topikera, duela gutxi egon nintzen, gero Bilbon ere bai, gero Palma del Rion ere bai, gero bertan Ezijan daukaten antzerkitsuan ere bai, osake horri bilina ez jotake, bueno, eta azkenean, ja azaroaren 19an, Bilboko txontxongiloen nazioarteko jaialdian estrenatu izango dugu. Gogoz. Leno bai lan egiten zenuten itzalekin, ez? Negoatzen ez da Hansel eta Gretel edo bildurrezko ipuinak, eta salto bat eman dute, bueno, zuen itzalek edo zuen sistema. Bai, hori da, bai, ze ondo dokumentatuta zaudeten. Bai, kao, nik aurretik baneuzkan olako montaitxuak, kao, nire kabuz egindakoak egitan, kao, hau, begiratzen ibilinaz, ez nuelako gogoratzen, 2012an egin nuen lehenengo saioa, Hansel eta Gretela, zuenean egon nintzenean egin nuena, eta, kao, horiek geroztik gero egin nuen beste bat, Johnny Colfit, beldurrarekin jolasteko aukera ematen duena, oso polita, eta gero beste bat, Titiritesa, ja koloretako itzalak jarrita, eta hola, eta, baina horiek danak oso nire kabuz, ik esperimentatzen, salseatzen, jolasten, ez? Zekao, ez nuen inor ezagutzen horretan lan egiten zuena. Eta, bueno, interneten alde onaz baliotuta, aurkitu nuen Jose Diego, A la Sombrita izeneko konpainiakoa, eta berarekin harremanetan jarri nintzen, da proposatu nion buruan bueltaka neukan historio hori, ja urteak dira, aurkitu nuela, eta ez nekien oso ondo nola kontatu eta zer egin, eta, berak lagundu egin zian, eta berarekin, ikasi dut pillo. Osea, nekiena desikasi beharko nuke, berarekin ikasi dudan guztia sartu alizateko. Zeda, oso, ireki egin dit hainbat aukera, eta, asko ikasi dut. Eta ikasten ari naiz. Eta horregaitik, oraingo saio hau, besteekin konparatuz, bada, zer esango dut nik, desberdina. Ze kasu honetan, ez naiz pantailaren atzean eskutatzen, bai? Egoten naiz agerian, eta ikusten dagoena, badaude olako momentu batzuk olan txinpunekoak, bai? Horre teknikaren aldetik egiten direna olako argi aldaketak eta bai, horiek ez dira ikusten nola, edo espero dut ez ikustea nola egiten duan, baina normalean dana agerian dago, bai? Ze eman nahi izan diogu ere saio honi olako, umen jolasaren itxura. Zuek bakizue umeak jolasten dutenean panpinekin, plin, plun, plun egiten dutela, bai? Eta oso sartuta daude horretan, historio horretan, eta zumea ematen du erreza, baina, badauka, bere komplexutasuna, bai? Ze askotan lana gurea izan da kentzea, ez jartzea, kentzea. Gehienetan bezala, ez? Lana zenbat eta garbiagoa izan, zumeagoa izan, zuzenago heltzen dalako, ez? Eta orduan,
bueno, hor, ibili behar izan gara kentzen. Eta, bueno, oso gauza niretzat txikitsua, borobiltsua, dizdiratsua, naiz eta itzalekin kontatuta izan, geratu da, bai, perla txikitsu bat bezalakoa. Niretzat oso polita dana. Adi egon programatzaileek, adi egon ikusleek agendatan begiratu zen karteleran ja daukagu Luziaren sekretua. Zorionak bego mila esker bisitagatik eta animo proiektu guztiekin. Zein ondo, eskerrik asko zeuei, bai, nire lanaren berria eman nahi izateagaitik. Bego, gure kolaboratzaile batek, olako iruzkin bat uzi esan du, me encanta kasko gamerrak ditu. Eta semearenak. Gauzat esango dizut, guri estetikoki asko gustatzen zaizkigu, baina batez ere, ze zoragarria, ibilgailu baten barruan zaudela, ez dakit munduko zelekutan, eta entzuten zaitugula, hementxe bazina bezala, beraz, zure semeari bere gamer kasko horiengatik ere. Eskerrik asko zeuei ere, zango diot. Muxo handi bat. Muxo, agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta barkatuko digute lankideek, eta baita entzulek ere, pixka bat pasagara maiketatik, baina bagoaz, estudio zentraletara, azken ordukoaren bila Itxaso Leon lankidea antxe dugu. Itxaso, egunon? Egunon zuei ere, Inigo, eta baita entzulei ere, gaur goizeko kontu batekin hasiko gara, ikasturte honetako bi greba egunen ostean, Hezkuntza Publikoko sindikatu guztiek elkarretaratzea egin dute ostegun honetan Nafarroako Parlamentuaren aurrean, egoera konpondu dezaketen aurrekontu hobekuntzak eskatzeko. Onartu dute, dena ezingo dela aurten egin, baina bide bat hasteko eskatu dute. Hezkuntza Publikoko sindikatuek sentsibilitatea eskatu diete Nafarroako gobernuari eta foru parlamentuko alderdiei, herrialdeko hurrengo aurrekontuetan beren aldarrikapenak posible egingo dituzten partidak sartzeko. Elkarretaratzea ikasturte honen hasieran hasitako mobilizazioen parte da, hoien artean bi greba egun. Orain arte gobernuaren aldetik erantzun sinesgarririk edo beharrezko erantzunik izan ez duten puntu batzuk aldarrikatzeko esan dutenez. Nafarroako gobernua berriro bilduko da haiekin datorren asteleneko mahai sektorialean. Bestalde, Valentziako presidentearen kudeaketa kolokan dagoen une honetan, alerta gorria zabaltzeko 12 ordu behar izan dituelako Euskal PPko presidenteak erabateko defentsa egin dio. De Andresek uste du AMeten kalkulu akats baten bozeramaile baino etzela izan, hala esan du Radio Euskadin eskainitako elkarrizketa batean. Desde luego ha habido una incomunicación por parte de quienes son los responsables de los cauces y de las cuencas que no se puede volver a repetir, ¿no? Y creo que Mazón pues confió en algunos de los datos que le llegaban cuando desde luego no tenía que haber confiado en ellos, ¿no? De Andres beste inor baino urrunago iritsi da Amazonen defentsan, jakin ondoren AMtek alerta gorria ezarri zuela iragan astearte goizeko 8etan. Halere, mezu hori zeraman WhatsAppa 12 ordu geroago iritsiko zitzaien herritarrei, uholdeak orduak zeramatzanean eta ziurrenik dozenaka heriotza eragin zituenerako. Amazonek ez du momentuz azalpenik eman herritarrei abisua ez helarazteko erabakiaren inguruan. Eta informazioa berritzen amaitzeko errepideetan arretaz gidatzeko eskatu du trafiko zuzendaritzak AP8an, bai pasa ezarri dutelako 71 eta 75 kilometroen artean. Beraz, tarte horretan, errei bakarra egongo da irekita norabide bakoitzean. Besterik ez momentuz. Eskerrik asko ba, Itxaso Leon, lankidea agurtu dugu, eta bagoaz poliki aurrera, hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. I get myself twisted in threads to meet you at the icon. I go to the corner in the back. Osteguna da, goizak 11 eta 6 minutu ditu, eta gu 3 izatetik 4 izatera pasako gara berriro, arkakuso gurean dugulako. Iruñe Astiz Larunbe egunon eta ongi etorri.
Kaixo, egunon, zer modu zaudete? Ui, gu ondo, baina zure mikrofonoa ezin beste. Ez, bueno, agian da nire hautsa, Bueno, igual bi gauzak, mikroa pixkat urruntzegoela, eta zure hautsa pixkat lo. Bueno, izan daiteke, lo ezakit, baina pixkat ukitua bai. Aste oso intentsoa izaten ari da, baina, bueno, ya Ez está. dira behar duzu. Bai. Ez dia, baina ez bakarrik hautsarako, nik uste dut bizitzarako orokorrean egun hauetan bizitzen ari garenarekin. Bueno, bizitzen baino gu egia esan ez garela, osea, bertatik bertara asko bizitzen ari, baina egia da, pues azkenean jasotzen ari dugun informazio kantitatea dela eta pues badirudiela beste nolabait ere bizitzen ari garela eta horrek eragina ere izaten ari duela gure egunerokotasunean. Eta osasun mentaletan gaur irakurtzen nuen, bazeudela hainbat pertsona aipatzen zutenak pixka bat COVID sentsazioa daukatela, itxialdi sentsazioa daukatela, dagoen informazio gaindosiarengatik pixka bat ihes egiteko beharra sentituta ere ezin duzulako ihes egin dezakezu noski, ez dakit mendira joaten balin bazara buelta bat ematera, baino lagun batekin balin bazoa ziurrenik ere amaituko duzu hizketan Valentziako gaiaren inguruan, sareetan Instagramen lehen erabiltzen balin bazenuen pixka bat ebaditzeko errealitatetik orain topatuko duzuna dena izango da informazioa, eta egia da hori neurtu egin behar dela, ze horrek sortzen ditu, eta ikusi genuen COVID garaian, osasun mentalerako ere ondorioak badituela. Oso ondo dagoela erabiltzea sareak informazioa larazteko, zabaltzeko, laguntza eskatzeko, kontzientziak pizteko, baino gertatu daitekela denbora guztian horrelako edukia kontsumitzen ari balin bazara, angustia sortzen zaizu, hemen nahasten dira adibidez errua, kasu askotan, Iruñek aipatu du, guri ez zaigu egokitu, hemen ez gaude lehenengo lerroan, eta horrek jende askori ere sortu diezaioke kulpa sentsazioa, ez? Bide ni hemen nago eta gaur arratsaldean joango naiz nire igeriketa klaseetara eta bihar joango naiz frantsesa ikastera eta bitartean Valentzian daude etxeak salbatu nahian, ezta? Eta horrek errua ere sentiarazten du eta horrek gero sortzen ditu barne gatazka batzuk. Beraz, bai, egia esan ez gaude lehen lerroan, baino informazioa behintzat han egongo bagina bezala Iruña. Bai, hori da, azkenean sobreexposizio horrek, adibez, niri pertsonalki asko eragin dit. Egia da oso pertsona empatikoa naizela, orduan asko sentitzen dut, baina gero ere aipatu duzuna ere uste dut gakoa dela erruaren sentimendua nola sentitu dezakegun, ze adibez lehenengo gauza niri pertsonalki burutik pasatu zitzeana, hemen nago nola lagundu dezaket, ezin naiteke joan Valentziara nola lagundu dezaketez, eta hor ere sartzen da pixkat errua, ezin zarela joan nara, edo nola lagundu dezaket, erabilgarria izateko. Eta hori da beste kontzeptu bat, eta horrela sartuko dut ere pixkat hitz egin nahi nuen, edo sakondu nahi nuen gaia, dela, ikusi duzuen bezala, asko erabilida eta asko erabiltzen da Solsel Poble Salval Poble esaldia. Hemen Euskal Herrian ezaguna dugun esaldi bat da, Berritxarrak taldeak, KOP taldearen bertsioa egin zuelako, koberra egin zuelako, eta, herriak bakarrik salba dezake herria bestia, nik uste dut nahiko ezaguna dela gurean, eta gainera bai abestia eta esaldia, eta baita esanahia ere. Uste dut gure herrian baditugula horrelako kontzeptu batzuen esanahiak nahiko errotuak, izan daiteke elkartasuna, solidaritatea ez, adibidez lehen aipatu dugu herri goraren auzolana. Euskararekin lotutako ekimen guztiak elkartasunean, auzolanean eta komunitatean eraikita daudelako. Presoen aldeko mugimenduak ere horretan oinarrituta dago. Orduan bapatean ikustea nola askok esaldi hori hartu duten antipolitikotzat, justo guztiz kontrakoa dena, zera esaldi bat oso politikoa dena, eta egiten duena erreferentzia,
sistematika antolatzen den jende horretan, baina ez sistematikat dagoelako, baizik eta sistemak edo instituzioek laguntzen ez dutelako, ez? Eta era berean, instituzioek laguntza hori ematea modu komunitario batean eta modu parekidetasunean oinarrituta ematea ere bilatzen eta aldarrikatzen duena. Eta hor, adibidez, oso interesgarria iruditzen zait, egun hauetan Mikel Ramos kazetari valentziarrak sare sozialetan egiten ari duen jarduna, así que entzuleak animatzen ditut Mikel Ramos dela kurekin Mikuel Ramos kazetaria jarraitzera, ze gainera eta lotuko dut ere aipatu dudan esaldiarekin, ze badirudi aipatu dugun bezala jodute antipolitikotzat, baina egia da eskuin muturrak eta eskuinak ere bere ganatzen saiatu dela, eta horretan gauza oso interesgarriak esan ditu aipatutako kazetariak, eta merezi du jarraitza eta ikusta pixkat ere ikuspegi politiko eta ezkertiar batetik nola irakurtzen den bertako egoera. Eta hori, alde batetik hori. Eta zerraroa den arkakuso seri entzutea, Bai, izango nuke, batean horrelako ez dakit, hementxeari ginen, ze kasko politiak, gamer kaskoak zituela gure aurreko gonbidatuak, eta orain jarri gara serio, eta hemen analisi politikoak egiten kasik. Bueno, nahi ezaitain arrotza egiten, arkakusoren bertiente hori ere nahiko izautzen dugu. ezaguna egiten zait. Eta bada pixkat bigarren kafearen ezaugarri hori ez, egon gaitezkela txolinkerietan hemen txiste txarrak egiten, eta batean oso sakon, ez dakit, norbaiten eskubideen inguruan, eta... Bai, egia da, baina agian pasaren astean arkakusoren sekzioa entzun zuenak eta deskurritu zuenak Sony Angels monigoteak zertziren arkakusorekin gaur esango du, ara? Gaur espero nuen beste zerbait. Non geratu dira Sony Angelsak, non geratu dira, jazta modaz pasa dira. Nei bai eragin dit, porque beste egunetan arkakusokin igual kuña graziosoak sartzen ditu, nahi zenka komentario bat, igual joko eskampo askotan, eta gaur bai serio jartzen nahi bai. Nik bizi izan dut dana bat, edo antzeko zerbait, 83 urtean, Berazubiko futbol zelaitik municipalak etorri ziren niri, eta nire ama aita eta nahia ateratzeko etxetik, eta gero urrengo egunean, atxurrak, katiuskak, baldek eta eskatzen duten gauza guztik, antxe ziren futbol zelaia garbitzeko, kentzeko lokatza, eta Berazube auzolana izugarria izan zen. Euskal Herriko leku askotan ez dute kokatuko kaso, Berazubi auzoa justu hori ibaiaren pare-parean dago, eta beraz, ibaiak bere bidea zabaltzen badu, zelaia segituan beteko daurez, ez? Eta hortxe dago. Kontzeptu hori herriak salatzen du herria, izugar, auzolana, puntu hori ez dago besterik, ez dakigu iritsiko de laguntza edo ez, baino guk ez dakit nola edo laterako gara hemendik, nik 12 urte nitun, eta sensazio izan ez, ume txikik, ni baino txikiagok laguntzen eta dena egiten, Aitona Moneko hor jartzen, ikusten ditut irudiak eta esaten dut, guk gara, herriak salbatuko du herria, eta horrekin lotuta, igual eztabaida bat edo gai bat mai gainen jartzeko, agian estatua ere gu gara. Berez, demokrazia sinisten badegu, hori izan beharko zan, ez? Eta sinestu beharko genuke gure instituziotaz gu garelako, ez? Hori da, eta nik uste dut hor ere, niri pilo, astelenean iritsi nintzen lanera eta galetu ninduten. Zer modu zaude? Eta erantzun nuen automatikoki, ongi, eta gero esan nuen, ez. Dauzkat, emozio eta sentimendu nazmen haundia, ez? Pues, unkitutanago, ikusi ditugu irudi laguntza, irudi guztien gatik. Nago amorruz beteta ikusita ze kudeak eta egin den edo, ze ez kudeak eta kasu horretan Valentziako Generalitatetik, presidente eta gobernutik. Eta gero ere, beldur puntu batekin ez, ikusita eskuinak eta eskuin muturrak nola erabili dezaketen eta nola probesten duten horrelako ondamendi bat bere ez dakit
kalifikatu daiteken jardun politikoa. Ze iruditzen zaitela karroñerismoa, nire jarraitzaileak aurreko astean ikusi zuten nola igo nintzen Fortniten platinora arratoiarena egiten, eta eske iruditzen zait arratoiaren egite hori, osea, ez dagoela, osea, karroñerismo hori da, hutsaren urrengoa, baina 10.000 aldiz. Osea, baina gero ikusten duzu urteak pasatu ahala, zenbat hildako dituzten euren motxiletan PPko agintariek. Eta jarraitzen dute, eta esaten dute. Baina nola da posible. Baina, bueno, pixkat zentratuta laguntza horretan zenbat bolondrez egon diren, gainera gaur aterako dira salmentan ere musikariek martxan jarri duten jaialdi moduko bat, Euskal Herrian ere kontzertuak egingo direla, okerez banago, badakit Iruñan bai, Bilbon ere, eta ez dakit Gasteizen edo Donostian. Baina uste dut zirela 3 puntutan. Bueno, tira. Orduan, kontua da, superguai, joan gara, denak bolkatu gara modu batean edo bestean laguntzera, baina niri burura etortzen zitzaidan. Hemen gertatuko balitz, izan da, osea, ez da, hasiera batean dena nahiko desantolatua izan. Iruditzen zait oso galdera interesgarria norberak bere buruari egiteko, nola zer egin nezaken nik modu eraginkorrenean laguntzeko. Honekin esan nahi dut, argi dago daudela behar ezberdinak. Ez? Argi dago garbitu behar direla etxeak, garbitu behar direla kaleak, ze jendean nonbaiten bizi behar du. Baina gero ere badaude beste alor batzuk ez direnak pantailetan agertu eta ezakit fijatu zareten, baina Jose Andres bere ONG-arekin agertu arte ez dira irudirik agertu jendea sukaldatzen. Eta honekin sartu nahi dut zaintzen eremuetan. Ze jendeak garbitzen egon alizateko, egon behar du osasuntsu, egon alizateko, egon behar du apur bat deskantzatuta. Egon behar du elikatuta, hidratatuta. Nork egiten du, nork prestatzen du janari hori, nork prestatzen du deskantzatzeko tokia gotea. Eta gero, non daude aurrak, non daude maila ezberdinetako beharrak dituzten pertsonak, nortzuk daude pertsona horiekin. Eta hau, esaten nien nire haurrezkuntzako ikaslei, horrelako gauza bat gertatzerakoan, guazen ere gure perspektiba profesionala jartzera. Zer egin dezakegu, non aportatu dezakegu, non izan gaitezken agian erabilgarriagoak kakotxen artean, horrelako bat gertatzen denean. Pues agian guk haurrezkuntzako profesional bezala, agian egon barko gara familiak eta akonpainatzen aurrekin egoten, eta gero behar baldin bada, pues egingo dugu behar dena. Baina, eta lotuta lehen esaten nuenarekin, ez? Norberak bere buruari galdera egin behar dio, non aportatu dezaken gehien egoera aurrera ateratzeko. Ze bai, garbiketa behar da, baina kaleak eta etxeak garbitzen direnean, ez da konponduta egongo. Osea, kriston eragin psikosoziala izango du hondamendi honek bertako herritarretan. Eta kriston laguntza beharko dute, bai ekonomikoa, bai materiala, baina bai psikologikoa eta soziala ere. Orduan iruditzen zait, delaneko interesgarria eta garrantzitsua ere, horrelako gauza bat gertatzekotan, ere burua izatea nahiko hotz, ez? Eta jakitean nora bideratu, ez? Eta kudeatu ditzazkegun gure baliabideak gu izan da ere baliabide batzuk, eta gure jakintzak ere izan da baliabide batzuk. Eta ia ez da. Oso interesgarria zuela osnarketa, Iruñe, baina hain egituratuta eta ingarbi daukazu, ez dela erresa gehitzea eta sartzea, baina bai, norbaitek esan zuen eta naparkuinek esan du. Naparkuin ditu izaki barkakusoi? Barkakusoi, izan zareteken naparkuin? Bai, izango naiz. Iruñe lehenengoa Nafarroako erregina errepublika zalea. Nire helburua izango da monarkia aldarrikatzea errepublika ezartzeko, Nafarroako errepublika ezartzeko. Eski dena dauka buruan, eska honek.
Gustatzen zait. Lehenengo Nafarroako erregina errepublika zalea, oso kontzeptu guapoa da. Monarkiakuso. Inmolatuko naiz. Osea, da nire inmolazioa. Julen Goikoetxea Orbegozo ari dela dagoeneko sufritzen Txisteekin. txiste txarrarekin, Zan pixka hortxe, baina ni beti txiste txarren aldekoa naiz, eta Julen, sentitze jau, animo. Ni arkakuso nik nire burua askotan izendatu dut etorkizuneko lehenengo emakume lehendakari gisa. Ni izango naiz, baina ez balin bada gertatzen, nik Napoleonek bezala nire buruari kargu bat emango diot, eta izango da Gipuzkoako faraoia. Nik ez dut erregina izan nahi, nik faraoia izan nahi dut, eta orduan nahi balin badezu diplomatikoki loturak estutuko ditugu. Zure reinua eta ni nire faraoitzarekin. Ados. Bueno, negoziatu beharko da, zenik Nafarroaren nola eremuak eta mugak nahiko argi ditut. Eta ez dira... Claro, nire gainetik egongo zara. Nire gainetik egongo zara hori badakit, hau dena da Nafarroa, bai, baina tira, ez dago gaizki harremanetan egotea beste botere dunekin, Noski ez ez. Eta gustora egingo dut. Baina, bueno. Botere festa dago, Power Fest. Hori izango da gure aliantza eta lankidetza ospatzeko festivala. Bueno, kontua da. Eta orain barkatu egingo dut txiste txar bat, baina eske ezin dut izan ni nire sekzioan horrelakorik egiten badut. Eta orduan, dana ez da, dana. Eta guazen pixkat eguna, pixkat alaitzera, nolabait, baina ere lotuta herriak bakarrik salba dezake herri horrekin, eta zuek gustatzen zaizuek etxetik kanpo jatera, bazkaltera, faltzera joatea? Bai, nire gauza favorita da. Onartu behar dut nire igual inkoherentzia ondinetakoa dela, ze bada konsumo kulturaren zerbait, baina bai, nik asko maite dut, eta gero honek pixate justifikazioarekin edo lotura izan dezake, baina bakarrik bizitzea eta kozinatzea rollo bat da, naiz eta nik ere irakurri ditudan, liburuak, trukoak eta sistemak bakarrik bizita, kozinatu, kongelatu, minitaperrak, deskongelatu, nahi duzuena. Ikaragarri garestia da bakarrik bizita bazkaria prestatzea. Niri asko gustatzen zait jatetxe berriak deskubritzea. Zekit hortik doan zure kontua, baina ni proposamenik balin badukazu, adi entzungo zaitut, ze nahi ditut proposamenak. Pues badut bat, baina imaginatu, joaten zaretela jatetxe batetara, eta zer pasako litzateke jatetxe horretan, zuek eskatu duzuena, zerbitzariak edo kamareroak aztuko balu eta ekarriko balu beste gauza bat, baina ez, behin. Ui, emango izkizut laupa hosti zen, jatetxenak, hori egiten dutenak. Ze desastre. Nik ez daukat arazorik esateko. Nire lagun taldean, badago jendea, ezagit, txuleta eskatu eta barazki menestra ekarrita ere. Elukena ezer esango, janingo lukena. Janingo luke, barazki menestra, naiz eta jatetxe hortara espreski txuleta jatera joan. Ez direlako ausartzen, keixatzera edo zerritzariari balotxa ematen dilako hori esatea. Eta hortarako egoten naiz nahi beti hor. Niri ekarri da zua, baina nik bezagoza bat eskatu dut, eta esan egingo dizut, sentitzen dut. Nei etorri zain burura, joezak berriro samobran, budialenena, badago momentuan un Alan Fisek aitortzen du, gusta ez zaiola jatetxe frantxesetara jun, eta frantxesez eskatu, naiz eta inoiz ez dut ekarri eskatu dakoa. Bueno, kontua da Japonian, badagoela taberna edo jatetxe nahiko bitxi bat, izena da Mistaken Orders, izena deitzen du, eta bertako langileak Alzheimerra duten pertsonak dira, 2017an ireki zenetik. Esperientzia hori da, ez? Zerbitzariak direla, zerbitzariak eta bertako langileak direla Alzheimerra duten pertsonak, eta esaten denaren arabera, eskaeren 27% gaizki entregatzen dute.
Osea, pues adibidez, eskatu dezakezu txuleta eta ekarri. Baina hori dela esperientzia bera. Claro, zu joten zara eta zai, ez, abertze eskaintzen dizuten. Hori da. Azkenean da nolabait ere aukera emateko gaixotasun hau daukaten pertsona edo egoera honetan bizi diren pertsona horiek ere lanean jarraitzeko aukera izateko. Posible duten heinean, eta egia da Japonia dela munduan Alzheimer gehien duten pertsona kopuru gehiena bizi den herrialdea. Eta iruditzen zait, proposamen interesgarria dela nolabait integraziorako, ez? Azkenean, hemen aurrean ditudan datuen arabera, osasunaren munduko erakundaren arabera, 55 milioi pertsonak izango lukete Alzheimerra. Eta, bai, eta orduan, joan bar gara horrela ikusten, ez? Nola denon artean, bizitzak hobetu daitezken eta bizitzen kalitateak, ez? Badirudi ja orain modan dago, pixkat gaia aldatuko dut, ez? Baina eskuin muturrean eta horrela kontserbadorismoan, sare sozialetan bolo-boloka dabil emakume erabiliaren kontzeptua. Ez dakit justo zein den kontzeptu erabiltzen den hitza. En plan, pues, egon baldin bazara bikote askorekin, ja ez duzula balio emakume bezala. Asko gertatzen da ere, egoera ezberdin eta osasun gaitz ezberdinak dituzten pertsonekin, badiruditela ja ez dutela balio gure jendartean, eta kasu honetan sistema kapitalista honetan funtzionatzeko, ez? Ez dutelako aukerarik sortzeko eta produzitzeko. Jo, egia esan, aipatu duzun jatetxe edo jateko modu honen kontzeptua oso interesgarri egiten zait, batetik duen ikuspegi sozialagatik eta hor azpimarra jarriko nuke noski, baina egia esan oro jale eta jatun on garen ontzako sorpresare gauza ederra da. Nire askotan karta bat ikusterakoan estresa handina sortzen dit aukeratzeak. Eta alde hortatik, eta dena gustatzen zaidanez, baina dena muga-mugara eraman da, dena, iruditzen zait oso proposamen interesgarria. Eta gogoratzen dut, duela 15 bat urte, zegoen Donostian, pixatola mito eta errealitate artean zebilen jatetxe bat, portal bateko ate txiki batetik sartu eskailera batzu jetxi eta 6 metro karratuko sukalde txiki bat zen. Sukalde jatetxe 3 mahai txiki zituen, eta luxuzko jatetxe bat zen. Tipua juten zan goizean portura, erosten zuen reboilua eta danakoa, eta bertan irizen zinen, eta zen zeaten lau, ez daukatokirik bi, venga, eseri hor, hola, ez da bestik. Eta zenun eskatzen, berak ateratzen zuen, egun hortan, gogoa, ematen ziona eta zeukana. Eta igual ordaintzen zenun pertsonako 80 euro gara hartan. Ni nahi inoiz egon, baina ezagutzen dut, bertan egon zen jendea. Eta kaso hau pixkat luxura edo, luxura, lekua etzen bateri luxuzkoa, baina oso produktu ona, oso sukaldari ona, denak kutixiak ziren, ontxo biltzaile nagusiek ere, berari ematen zizkioten ontxo honenak, lanperna bazegoen, lanperna honena berak zuen, eta horrelako kontuak. Eta kontzeptu hori, eseri eta jango duzu dagoena, eta punto, niri oso ederra egiten zait. Amaren edo amonaren etxera joatea bezala, ez? Nik badut, ni asko gustatzen zait jatea, eta gorroto dut, esaten badiate baldin badago, hau jateko, gero aldatzea, eta hori nire amonaren eta amaren etxean izan da beti klasiko bat. Horrekoan, kontatu behar dizut, topatu nuen nire lagun bat, bere alabarekin, alabak 5 urte ditu, los famosos, 5 urte izan ditu, eta zen igandea eta eguerdia, eta nino lagun batekin poteatzen. Eta ari ginen izketan, ea noa joango ote ginen bazkaltzera. Eta etorri zen ere lagun hau bere alabatxoarekin, eta zera zeizatzetan, ez hemen txagabitza, ze jatetxetara joango garen bazkaltzera, ez tekize, eta esan nion neskatuari. Ze Martina, zuk ze gomendatzen diguzu, noa joango gara bazkaltzea? Eta esan ziten,
Amonaren etxera. Hori da, gomendiorik handiena, berarentzat, zerbait goxoa bazkalduen nahi duzu, noa jongo zara, ba noski, zalantzarik gabe, amonaren etxera. Bosta xola zein den zure amona, baina ziur, amonak ondo prestatuko ondo dela. prestatuko dizola. Eta izue gertatzen, nik batzutan gertatzen zait, oraindik ere etxeetan sukaldatzen delako, kozinatzen delako, eta hemen askotan baldezarretik, edo lehenengo pixoak oso gertu daudela, kaletik joan eta momentu batzutan usain batzuk amonaren etxea iradokitzen didatela. Eta iruditzen zaite momentu magiko bat. Hola, xerra enpanatuen usain bat badago oso zehatza eta, bueno, beste jaki batzuen, baina eramaten hau, giro Yes. giro hortara. Xabi Tolosa, egun honetan ongitorri. Egunon, bai, kasi eguerdion, ja, janari ez daizatela eta ja sartu zeia gozea, eta maiketak ordua ja badeu. Kriston gozea eta atzo, ondo afaldu, baina gaur goizean ez du gozalduia eta gozetuta nabil. Bueno, hementxe gabiltza, Tolosa, Iruña eta Madrid konektatuta, Xabi Tolosare gurean dugu, ez da Xabi, zu jatu nona zara, jatetxe batera joan eta eurek aukeratuta zoriontsu izango zinateke? Nik uste baietz, beti ere gaina horrek bultzatzen zaitu gauza berriak probatzea. Ze beti zuk zure preferentziak dauzkezu, eta beti haien arabera eskatzen duzu. Baina nahi hemen bai gertatu zitzaiten, jatetxe batera joan ginen, japones batena, nahiz batzen noa izena, baina zuek lesean dezuen moduan, ara eseri eta jabeak ekartzen zizun, berak nahi zuena. Eta galdetzen zizun gauza bakarra zan, alde hortatik bai ondo, alergiarik edo bautezen duen zehozirena. Baina hortik aurrera, eta sekulako afari eharrak egin dituen bukuartan bai. Mojama gustoko duzu Iruñe eta Xabi? Ba, naiz oso zale, jan izan dut, baina... Mai Gorostiaga pozok prestatzen du oso mojama goxoa. Bai. Lortzen du oso mojama ona, eta gero produktu onarekin oso gutxi eginda ikarrarezko platera sortzen. Lagunek ekartzen dute produktu onon bat, eta orduan, oso erresa da platera jartzea. Hori klabea da, Itxasoko urdaiazpikoa esate dute, hori da. Lomoa, bueno... Bai, atunarekin egindako urdaiazpiko modukoa, edo, bueno, bai. Bueno, agurta horretik Iruñe eta Xabirekin nolabait bideratzeko galdera badaukazuentzat. Nire galdera random horietako bat, oiuri. Bota, a ver. Nahi dute, sintonia bat nire galdera randomarentzat. Buenas tardes, la feria. El farido, la feria, o los autos de choque, bueno. Bueno, ondo gatu da, Ne gustatu, misterio puntu bat zeukan, Zan, cuentos asombrosos, edolako batena antzeko, Pesadillas. Bueno, ya está. Hemen galdera, zein da zuen red flag kulinarioa? Baldin badago, nik ez daukat. Nik ez daukat. Zer da, inolaz ere jan ez ezakezuen zerbait. Igual, gaizki ulertzen zen, bai. Gaizki azaldu zara. Bai. Ni pentsatzen jarri naiz sukaldarian. Sukaldariak zehoz egite balin badu, hori netzako red flag da. Eta zuk esaten zu, jakia bera, latera. Ze jakirekin ezin duzue. Ze jaki izango zan zuen horrelako jatetxe berak aukeratzen duen horietako batean, zuen zeitateratzen Supermanek zertzuen. Kryptonita. Nik argi haukat, tripak, ribela, geltzurrunak, begiak eta gauza horiek, eske nire amonak, begira, nire gustatzen zait pilo bat, tipula, potxatua, eta bai amak eta amonak egiten zuten oso goxea, eta amak jarraitzen du egiten, petxugas kon zeboia, deitzen geniogu. Eta petxugari tipula jartzen zion edon norkere horrela dituko zion Iruña. Bueno, total. Oso izen... Pues kontua da. Deskriptiboa bentsat, hor badago, hor ez da trampantojo, hor dago zuzenean danda. Vale, kontua da. Ben, Juan Itzela, amonaren etxera. Oio ezin dio vuelta, No, itxoen. Eta... Urratua izena, bai, dio kerrekemendik. Ez, interesgarria da, Iruñeren etxean, tipula petxuga tipularekin deitzen diotela, Ondo da, bai. Kontua da.
amak eta amonak, osea, gainera, como, kodigo sekretu bada, lengusu bat behin arteko... Buah. Pechugas con cebolla. Lenguaia pribatua, bai. Le peixuk avec le onion. Jo, ba, eskerak esplikatu digun, eske zuzenen izena esan izan balu, eske nik zer estazen gote da. Arma sartzen duen bitartean, nik adibidez jarriko dut, nire etxean adibidez, geroranik espageti aglio bezala ezagutu dudan plater horri, azkenean olio, batxuri eta asko jota, zera, kaien aukitzen duen espageti garbi horri, nire etxean txiroen angulak deitzen zitezkien. Angulak a la pobre. Angulak a lo pobre, bida, nire etxean gazteleraz, angulak a lo pobre. Eta, nik aragarrezalean nintzen, eta gero bizitzatik ikusi duzu, hori, espagetia, aglio, bida, hau nire etxean pobrentzako angulak ziren. Hori bezalaxe, arkekusoren etxean petxuga tipularekin zan, petxuga con cebolla. A ber, eta ipatu behar dut izan zela urte luzez nire janaririk gustokoena. Izan zen, ze egun batean, amonak, bere etxean, usaintzen nuen tipula potxatu. Egin zuen gibela tipularekin. Fileteko con cebolla eta tipula gainera atera zitzaion superona hartu nuen mokadu bat. Eta gibela zen. Bai, ze odol zaporea, burni zaporea, eta esan nuen, eta ordutikan ezin dut fileterik jan. Fileterik edo gibelik? Gibelak, no, baina filetek ez da. Osea, ateratzen diot, eta gero, egon nintzen, arategi batean laguntzen, ze nire aitak bazuen arategi bat momentu batean, eta San Ferminetako eskariak prestatzeko, eta daukatu usaina hain sartuta, eta lehenengo egunaren ostean, amak jarri zian filete bat, pues, bi gauzak elkartuta, pues, ja, arkakusok ezin du fileterik jan. Arkakusok ezin du xerrarik jan, ezin du gibelik jan, ezin ditu tripakia jan, ezin ditu barneko organoie guztia jan, eta niretzat hori izan da amonaren platerik gustokoena. Amonak prestatzen ziren, nire aita Leongoa da, Leongo herri batekoa, Labainezakoa, eta bertan amonak egiten zuen han asadurilla deitzen zaiona, besteleko zan kaskeria bezala ere ezaguna dena, eta antxeni txikia nintzelaia, hori, gibela, giltzurruna, bihotza, birika, tripakia, belarria balin mazegoen ere bai, eta gainera beti piperrautxa erabiltzen da, pikante xamarra, eta nik txikitatik jandut hori, eta amona hiltzenean oraindik izebak urtetan egiten zidan, eta igual bisitan Tolosara etorri, eta anarategian erosi, eta gurasoen etxean prestatzen zuen, eta gero kitzen hon astebeteko atrakoia asadurilla delakoarekin. Baina hori nire plater gustokoenetakoa da, baina tira, Xabi, zein da zure kriptonita? Ni antzeko esateren joan, tripaki asuntoak eta gainera hemen Marrien bizita hemen badakizu entresijos eta kaskeria eta asko maten da, eta asko gertatu izan zait oinez ibili eta horrelako jatetxe baten ondotik pasatzen en plan segituan zapla ematen dizu, gaina oso usain fuerteak eta izaten dira normalean, eta nien naiz egia esan oso zalea. Belarriarekin eta saiatu izan naiz, hemen gainera badago leku baten hemen oreja saltzen den bezala, dago leku bat, nun hartzen duen belarria eta aplastatzen dute, ez dakit nola egiten duten, baina saltzen dute minutejo bezala. Nik kostatzen asmatzea, zer da minutejo bat, eta, claro, un minutejo son, una oreja son 60 minutejos. Eta horrela deitzen die, hemen nola razio berezi bati, eta saiatu izan naiz, eta, bueno, pasablea da, baina tripak eta hitz egiten ditugunan, gauza kulturala nik ustez, adibidez nigotzen naiz, Mexikon bizitzen izan ere, tako pila saltzen zituzten, eta batzegon bereziki nik inoiz planteatu ez nuena, eta da begi takoa. Eta da, zuzenean hartu begia, begiaren haust, imaginatzen dut, eta ura salteatuta, eta takoan. Eta hori niretzako bai izan zen bastante red flag. Iruine sufritzen ari da. Madrilen tripakiak belarria garbantzuko lan aste baizkizue eta horako gauzak, iruditzen zait gauza bat zoragarria. Eta gero badaukat zerbait buruan, eta da, jatetxe batea jun eta tripakiak balin baditu, nik tripakiak eskatu behar ditut. Eta batzutan ez dira oso nahi izan, baina hori daukat buruan. Zure mugamai? Kriptonitarik ez daukadala esango nuke, dena probatzen dudalako. Bai egia da, igual gauza raroak, brokoliola, igual. Baina beste gauza, ni harakina izan naiz, bai? Oso kaskeria gutxi ikusten da azken urteetan harakinetan.
desagertzen ari da, edo Amazonetik ekartzen dute, ez dakit, baina ez da ikusten. Eta ni tripakik alegin hartze dute, bueno, antzerki talde bat daukat, juten naiz erostea, porque oso goxuak ite dute hor. Eta orduan bukatzen dut berandu, eta igual 11 aldeala, etxea iritsi, eta tripaki bat ardo pixka batekin. Baina da autopari onena. Urrengoan mesedez hartu jazu raziotxo bat, eta ekarriko izut. Ingo izut, bizun bat ingo izut. Iruñe, pakian utziko zaitugu, botak egiteko zorian zaude, Goiuri zure kriptonitaren tripakiak dira? Bai, baina pixka bat aldatzeagatik, Vale, eta ados. kontzeptu aldatzeagatik, nire kriptonita dira gezurra esaten dizuten zerbitzari edo sukaldariak. Aiba, Eta, arkakutxo egin du, gehi bat. Ez que nire gertatzen zait gauza bat, nik kaferik ez dut hartzen, ez zaidalako gustatzen, ez zaporea ez zait gustatzen, usai ere ez zait gustatzen, eta orduan batzuetan egoten dira postre batzuk, con esencia de café, edo tiramisu, edo helatua, kafe lurrunarekin, horrelako gauzak. Eta orduan nik beti esaten dut aukeratzen ari naizela, igual gomendatzen dit zerbitzariak, begira, tiramisu hau oso goxoa dago, eta nik esaten dut, eskezut kaferik hartzen. Ez, niri ere kafeatzei gustatzen, baina tiramisu hau, ez ez nabaritzen kafe zaporea da gehiago, beste guztia ez, nahat, ez dakit zer, eta baina niri ere kafeatzei gustatzen, eta tiramisu hau pila gustatzen zait, eta orduan nik zer egiten dut? Sinistu. Bale. Luzer. Ekartzen didate tiramisua, eta ja, usaitzen dut, hor dagoela, Nespresso denda batean, baina kafe gehiago, eta probatzen dut, eta kafea, eta hor daukat nik postrea platerean, beste norbaitek jan behar duela, zen ni enaiz gai. Orduan ere kriptonita dira, gezurra esaten dizuten zerbitzariak. Gorkak esan du atea, adibidez. Ateak egiten diola muga. Niri atea asko gustatzen. Bai, nahiko xamurra da. Bueno, nik Goiurik esandakoaren arira eta ja honekin banoa, justo galdetu duzunean burura etorri zaidana da gezurra esaten duten jatetxeak. Hau da, esaten dutenak, bai, esperientzia zakitzer, eta saltzen dutenak... Since 1963, tolako hauza jartzituzte. Eta gero, esaten duzun. Esaten zaude saiatzen, hitzak bilatzen en plan de... zer egiten dut nik hemen? Hori da. Da audio hau, kilkerra beharren beste dozer gauza dirudilego. Neko baten du, bizikleta bat puskatuta edo, monoziklo bat estabila ondo edo. Entera ematen duena. Kasetea, rebobina. Barkatu, orain zera Goiuri da folei aditua, folei sortzaia. Gizu baiot. Gizu folei bat, Zabe gaizki. Lan polita da foleiarena, oso kreatibo. Oso polita da. Egonen batean entrevistatu behar dugu foliista bat gure entzule jakiteko, zer den artisautza hori, soinu sorrera artisautza hori, zinean hain garrantzizkoa dena. Arkakuxo, muxo handi bat, eta datorren aster arte. Muxu bat, eta zaindu zuen buruak, pilo bat. Bai, eskerrik asko. Agur. Eta Xabi Tolosarekin aurrera egin aurretik, zer esango dizuet, saio honetako momenturik gorena gozatu behar dugu. Sintonia, bai. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz, eta astera doa, sekzio aparta. Arkaguxok dio, Tolosaren introen fana, bai. Tolosaren intro hau eta outroa ere dira fantasia dira. Nik gauzat esango dut, zerbaitegatik Wikipedian sekzio apartak badu bere orrialdea eta bigarren kafeak oraindik ez. Egia da, Esan du. Nik horrutziko dut. Sekzio aparta Wikipedian dago? Sekzio aparta Wikipedian dago. Bai. Entzuleren batek esango zuen nahizu, pena merezi du, eta barkatu eske katua karraxik da, katu gorra. Oina beste fold hortako. Barkatu, ez dut Amerika katu ez ezer. Oso bonita.
Artekusek ere badu Wikipedia horria. Jo, igual bigarren kaferena egin zen ezakete hain wiki sortzaile zareten, oie? Bueno, hori jendeak, entzuleak, bai. Guk ezin dugu. Zezuk zure buruaren egite balin badezu, kendu egiten dizue. Bai? Nik uste badaola jendea bere buruaren egin duena, Edo egin eta besteari esan sinatzeko, igotzeko, ez? Adibidez, hori... Ojo, Spidermander! Bizida eta gizon hau! Spidermander esango izu gauza bat, zara Ghostinaren erregea. Damakigu... Eta gertuta zegoen Spidermander. 2 urte daramatza guzaten Spidermander bigarren kafeko kolaboratzea izango dela, eta hemen jarraitzen du, ez dakigu zertan. Ia izia el proja Spidermander, baina ze pauza hemen topatzea berriro. Bueno, hori ez da oso etikoa dio Arkakuxo Wikipedian. Baina jendak egiten du, batzutan informazio irakurtzen duzu, ez, nik jakin dezaket, ez dakit. Even Chinese knew what happened with Wikipedia. Ez dakit. Oian Amaritorenak ze aktore lan egin dituen, baina batzutan aktore baten, edo abeslari baten Wikipedia horrira sartzen zara, eta jartzen du, ez dakit, bere etxean komuna zenbagarren atea den. Osea... Nik gauza eso, guka ez, txirrindularitzako Wikipediak desente jarraitzen ditugu, naiz eta badauden beste batzuk, beste datu batzuk igual fidagarri hauak, ziklista batek etapa bat irabazi, eta 3 minutura, Wikipedian sartu eta etapa hori badago. Eta horretik jartzen du, hasi zela txirrindularitzan, bere osaba batek oparitu ziolako bizikleta bat bere 9. urtebetetzean, eta egun horretan euria ari zuela, eta amonaren baserriko teiatua puskatuta zegoela, eta tantak sartu zirela xirrikitu batetik. Hori ez balin bazarazu, ez dakizu. Bueno, Wikipedia. Gorkak ez dauka Wikipedia adibidez dio. Bueno, nola egiten da, ez Gorka, hori da, zuk ezin duzule egin, norbait egin behar dizu. Arkakusok dio, nire adibidez, oraindik eguneratzea falta da, norbait animatzen bada, venga, entzuleo korra daukazu. Bai, adibidez, claro, bigarren kafeak Arkakusoren aguneratu, Arkakusok Xabirena, hori egin daiteke? Hori moralki ondo dago, etikoki. Moralki baino gehiago, zuk egin dezakezu baldin eta garrantzi enziklopedikoa baldin badauka. Zein da garrantzi enziklopedikoa? Hori da, subjetiboa izan leike. Osea, zuk sartuko duzun informazio hori nola baiteko pena merezi du konservazioak edo mantenimenduak edo jendearen gana iristeak, pena merezi balin badu, aurrera. Vale, hemen Gorkak esan digun, nire bikotea, zure bikoteak Gorka, badauka Wikipedia horria? Ez, esango diola bikoteari egiteko. Esango dioti, orduan esango dioti irakasle, oza, berak erakutsiko dizu, vale? Bueno, Gorka berak irratxai bat zeukan, ez? Ataunen... Badauka. Badago nola baiteko garrantzi enziklopedikoa. Garrantzi enziklopediko pertsonak gara. Bai, azken finean bai, edabideetan parte hartu balin badezu, eta, mai berak dauken trajektoriarekin... Ni guaitik ez nago Wikipedian. Beharko zen duke. Spoiler egingo, baina uste du Leicester bai, porque bai, hor proiektu... A ber, zu jartzezu mai Gorostiaga Wikipedian, da gertzen da Bernardo de Irigoyen. Hombre, nire zizen. Bai. Bernardino Irigoyen zure alterego bat izan ziteken, bai. Nik oso eroso ikusiko zintuzket Bernardino Irigoyenen paperean. Niari naiz pentsatzen Tinderren biografian jartzeko. Wikipedia egingo dian norbaiten bilan abil. Ez. Zure biografian, zure burua deskribatzeko. Goiuri, 30 urte, Capricornio, garrantzi enziklopediko handia. Bai, egia esan, horoskopoaren asuntuarekin ere, jendeak sare sozialetan ligatzeko aplikazioetan, seriade askorekin hartzen du hori, Aplikazio bat egin dute. Bueno, baina ez da Xabi Tolosaren gaia. Beste baterako. Bueno, lasai. Xabi Tolosaren gaia datorren batera gutxi beharko dugula. Berriz ala gertatua. Hala ere, gustatuko litzaideake, narezu hitzeiten dugu, eta Wikipediari buruz hitz egitea ere, bastante interesgarri iruditzen zait, beste baterako prestan dezake, beti prestatzen dituten bezala, saioak. Baina sekzioarekin hasi baino lehen, deialdi, aprobetxatu nahi nuke, ez dakit, 5-10 minutu dauzkegu, deialdi txiki bat egiteko. Korresponsalizateaz gain, sekzio partearen hemen Madrilen, irakasle lanak ere egiten ditut, eta deialdi txiki bat egin nahiko nuke, humilki esango dut, mundua leku hobeagoa egiteko.
Bueno, hor ja, pixkat espektatibak altua jarri ditut, baina bueno. Kontua da, lege aldaketarekin, bueno, hemen bentsat ego Euskal Herrira begiratuta, Frantzien ez dakit ze lege dauzkaten, baina hemen lege aldaketa bat izan da, hezkuntzan, batez ere lanbide heziketan, eta, ez dakit badakizuen, baina orain dela gutxi arte bentsat, edo iazko kurso ikasturtera arte bentsat, lanbide heziketa ikasten zuten ikasle guztiek egin beharra zuten denboraldi bat enpresetan, praktikak eginez, bai? Orain aldatu duten legea eta pixkat sistema aldatu da, bigarren mailan daudenentzako hainbeste ez da aldatzen, baina lehenengo mailan daudenentzako orain derrigorrezkoa da egitea 2 edo 3 aste praktiketan enpresetan. Eta honek gauzak beti egiten dira bezala, legeak sartzen dira konsulta asko egin gabe, naiz hasiko hemen subjetiboki esanez lege hori ondo edo gaizki inplantatuta dagoen, spoiler, gaizki dago eginda, baina barkatu. Kontua da, esan bezala, orain daudela ikasle pilo bat enpresetara joan behar dutena lehenengo lanbide hezkuntzako lehenengo mailan. Ez dakit, ikusleen artean badauen norbait enpresa bat daukena eta ikaslea dena, eta nik hemen deialdi hau aprobetxatu nahiko nuke planteatzeko jendearentzako ze garrantzitsua da enpresetan eskaintzea egonaldi txiki horiek egitea lehenengo mailako ikasleentzako. Ze azken finean, lanbide heziketa eminentemente gauza praktikoa da eta ikasten dira kompetentzi profesionalak, eta horiek aurrera egin ahal izateko oso interesgarria da egitazko entorno batean egitea. Eta nire deialdi hau da, entzulen artean, balin badago norbait, enpresa bat daukena, txikia edo handia planteatzea ze aberasgarria izan daiteken izatea 2 edo 3 astetan norbait ikaslea dena eta profesioa edo lanbide ikasten ari den norbait izatea zurekin ikusiz nola funtzionatzen den enpresa bat eta arditzala onelako kompetentziak. Ze orain institutuak desbordatuta daude, ari direlako enpresen bila, eta iruditzen zait interesgarria, zuk zeuk, enpresa bat, balin badaukazu, zu zeu izatea, institutuen tara joaten dena, eskainiz, norbait irakustea, zuk zure garaian ikaslea zinenean, edo oraindikan lanbidean, oraindik esperientzia askorik etzen dukanean, ikasi zenuen bezala, zuk orain bueltatzea pixkat gizarteari edo sozietateari aukera bat. Eta aukera da hori, jasotzea jendea, eta ikus dezala, zure dendatxoan, edo zure fabrikan, edo zure negozioan, norbait izatea ikusiz nola funtzionatzen den asuntoak. Barkatu ze, sekzio aparta beti izaten hemen dibertsioa, baina noizbenka serio jarri bergea, eta... Akakuso sakon jarri da, Xabi Tolosa sakon jarri da, ondo izate. Bueno, sakon baino gehiago, esango nuke hoxe. Azken fin da, mundua leku hobeagoa egiteko. Hori da, esango nuke azken fin gizartea asko separatzen ditugu ikasleak direnak eta langileak direnak. Eta beharrezkoa da, pixkana, bi mundu horiek nolabaiteko pulso, erlazio estua izatea. Eta hortatik dator nire gaurko deialdia, sekzio aparta hasi aurretik. Hasi aurretik. Izan nire ideia bentsat, claro. Ez que hasi geizketan, begitako ez, eta red flag, eta horrelako ez, eta denbora pixkat aurrera jontzaigu, ez dakit. Nola ikusten duzuen. Ez dezatela esan apurtu ez zinenik zer dakite astu noiek zure barne matxinadez mamuitira kakailurrik ez. Gazat esango izuet, eta oso serio da. Hau da, abesti tzar bat, lierren eramaten, abesti tzar bat. Barkatu, Xabi? Esan dezu, abesti tzar edo abesti zar? Ez, abesti tzarra, tezetarekin, kantu tzarra. Zarra ez da. Urte batzuk ditu. 2 urte izango ditu kantua. 2 urte, ja pasada, bakizuen nola funtzionatzen duen orain. Hor egun musikak izue.
Bai. Xabi Tolosa, uste dut ez daukagula, astirik ezertan murgiltzeko behar bezala. Ai ama. Nik sentitzen dut, badakit gogoz prestatu duzula gaurko sekzioa, ikaragarrizko lana egin duzula, astetako Beti bezala. lana, dokumentazioa, antolakuntza, bai, zaren bezalakoa zarelako, badakigu hori horrela gertatu dela, baina uste dut kolaborazio hau hemen utzi beharko dugula, ez du ematen denbora gaietan sakontzeko, baina kaso jarraipen eman diezaiokegu datorren astean, eta behar bezala ez dakit, landu, sakondu, eta zure denbora hartu, bide batez, igual denbora honetan ere badaukazu aukera, are gehiago xehetzeko eta hainbeste gustoko duzun profesionaltasun eta korresponsaliaren maila hori nolabait muga-mugara maila gorenera eramatea. Vale, nahi dezuna da pixkat aurkezpena egitea zein izango dan gaia. Hori da, nahi dugu logline bat. Vale. Bueno, lehenik eta bain, argi geratu da dela, nik prestatuta dauketela, ondo prestatuta dauketela, saio hau, beti bezala, 3 urte dara mazkit, saio hau prestatzen, Goitibera, Kriston Lagarekin atzean. Esplikatu horretik, zertaz zijoan gaurko gaia, o dijoan edo urrengorako, galdera bat egingo dizuet, badakizu zer dan paradoxa bat, ez? Bai, badakizu zer den paradoxa bat. Badakizu adibideak hor daude, badago esaldi bat oso famatua nun esaten duen, Atenastar guztiek gezurra badiote eta ni Atenastarra balin banaiz, egia aldiot, horrela, erantzun fijorik ez daukean gauza. Nere paradoxa da, 3 urtetan lehenengo aldiz, ez tetela prestatu sekzioa, baino aldi berean prestatu dut. What? Bai, begira. Azterketei buruz hitz egitera nentorren gaur. Bai? Eta bizi nahi nuen barutik zer dan azterketa batea presentatzea ikasi gabe. Epa. Eta hori nahi nuen bizi. Orduan, hor dago paradoxa. Metasekzioa dago edo. Metasekzioa, bai, da, nola egin azterketa, imaginatuko eta hau azterketa bat dela, zuek ni examinatzen nahi zeate, de hecho, astero egiten dezue, batez ere sekzioa kanzelatzen nauten edo enauten duda horrekin, eta, claro, ni nahi nun etorri bizitzea zer dan azterketa bat prestatu gabe. Baina aldi berean, azterketa ez prestatzea, kasu honetan, prestatzea izan da. Eta denbora gabe gelditzen zara, azterketetan bezala. Zuzen ere eskumai... Xabi Tolosa, mesedez, jarri izena bizenak azterketa horri, eta entregatu ordua bukatu baino. Ui, kriston anekdota daukat, baina horrego azterako utziko. Serios, baina egia da. Bezorkadak Madrid-daino, eta Leicester arte. Ondo izan. Aio. Eta guk eramaten kantonen azken akordeekin agurtuko zaituztegu entzuleok, bi argeiago men goizeko 10:05 orain informazioaren txanda naiz irratian, Mai Gorostiaga Pozo datorren ostegunera arte. Plazer bat. Goiuri bihar arte. Agur. Entzuleok, musu bana. Milaka musu. Ondo ibili, aio! Keep calm and bigarren kafea.